Kaixo lankide, bideo honetan azalduko dizut nola egin infografia bat adimen artifizialaren hainbat tresna erabiliz. Ikusiko duzu zer erraza den. Animo, goazen lanera! Infografia horren materiala lortzeko, informazioa bilatzeko, adimen artifizialaren bi aplikazio landuko ditut. Lehenengo izango da ChatGPT eta bigarrena izango da Microsoften Copilot. Orduan, pixka bat ChatGPT lantzen hasiko gera. Orduan, irikidet chat hau bere orrialde nagusian, eta modu anonimoan lan egingo dut, sesiorik edo erabiltzailerik sartu gabe, eta esango dut, empieza ahora. Orduan, elkarrizketa hasteko toki bat irekiko zait, berriro galdetuko ditea sesioa ireki nahi dudan, esango dut ez, jarraitu nahi dudala modu anonimoan. Eta, egin nahi dut hasieran zer informazio bilatu nahi duten eta zer mailatakoa edo pixka bat tiroa zentratu. Horretarako, nik lehenengo sarbide honetan jarriko diot kimika instalazioko teknikaria zikloko irakaslea naizela eta paperaren birziklapen prozesua landu nahi dutela ikasleekin. Eta horretarako prozesuaren fluxu diagrama bat nahi dutela infografia bat sortzeko, bai. Eta orduan, ematen diogu sarrerari eta bera erantzun bat ematen hasiko litzateke. Nik elkarrizketa hau denbora pixka bat bideoan aurreratzeko jada eduki dut, bai, eta orduan, berak emandako informazio hori prozesatu dut, eta, pixka bat nahi nuen nera lana filtratu edo bideratu dut adimen artifiziala hau. Orduan, pixka bat ikusiko dugu nik zelanketa egin dute. Esan bezala, ni sartu diot lehenengo sarrera hori, eta berak, eskaini egitena izan da, nahiko modu eskematikoa edo sinplean, paperaren prozesuaren birziklapen prozesuaren laburpen nahiko txukun bat, gustatu zait hasierako hori, lehenengo ideia izateko. Orduan, esan diot, birziklapenaren atal industrialean gehiago zentratzeko mesedez, azkenean gure ikasleen gaia edo arloa hori delako. Orduan, esan dit baietz, eta bigarren proposamen honetan, egia da, teknikoagoa edo dela, hitz teknikoagoa, pixka bat modu jasoagoan eskaintzen dizkit. Eta, gustatu zait. Orduan, pixka bat ikusi dut hemen bazegoela termino bat zuntzaren rafinatzea hori ez dela egokia, gaztelaz refinatzea esaten zaio, euskaraz birfintzea erabiltzen dugu guk. Orduan, esan diot, termino ez dela egokia aldatzeko. Orduan, aldatu du, baina ez zait gustatu berak proposatu duen, eta nik esan diot birfintzea ere erabili daitekela txertatzeko aldaketa aurreko proposamena. Eta, ja txertatu du eta aldatu du zuntzen birfintzea bezala. Ondoren, esan diot, ikusi dut izen kimikoak erabiltzen dituela, eta nik eskatu diot mesez formula kimikoen gatik ordezkatzeko, ez? Azkenean gure ikasleek formulazioa badakite, eta, txukunagoa iruditzen zait infografia batean formula kimikoak idaztea. Orduan, hori egin dit, eta gero esan diot, paperaren formaketa atalean ingeleseko terminoak erabiltzen zituela eta euskaratzeko mesedez. Eta, egin dit, hasi da. Itzulpena ez dit oso txukuna egin. Orduan, esan diot, ari atala esatzen zuena jartzeko formakuntza atal bezala. Hori ere ordezkatu dit, gero roiu hitza ez zait gustatzen eta zilindro aldatzeko eskatu diot, eta, kalibratzea atala kalandra hitzagatik ordezkatzeko eskatu diot. Eta, lan guzti horiek egin ditzkene, errepasatu duen azkeneko atal hori, mesedez, prozesu osoan berriro txertatzeko eskatu diot, eta halaxe egin dit. Eta egia esan bukaerako eskema hau, oso konpletoa iruditzen zait, egia da, igual infografia batean sartzeko luze xamarra, baina ikaslei eskura edukitzeko oso testu txukuna iruditu zait, baina, modu eskematikoan, eta, gustatu zait. Orain erabiliko dugu Copilot. Orduan, kasu honetan, sartu den erabiltzailea eta irakasle.eus kontuarekin sartu naiz, bai. Eta, egingo dutena da, elkarrizketa bat hasi, eta ChatGPT-ri esan diodan testu berdina kopiatuko dut hemen, bai. Eta, ikusiko dugu zer erantzun ematen duen. Egia da, nik
kasu honetan ere, denbora pixka bat aurreratzeko lanketa hau egin detela. Bai, orduan, beste pestaina honetan, ikusiko dugu nik zer sartu duten, ze lanketa egin duten. Bueno, hasiera batean, esan diote ze ziklotako irakaslea naizen, eta paperaren birziklapen prozesua landu nahi dutela fluxu diagrama moduan. Orduan, bueno, hasieran eman dit laburpen nahiko, bueno, txukun bat. Egia da, iruditu zaitela ChatGPTek ematen zuena, baina laburragoa zela oraindikan. Baina, bueno, eskatu diotena izan da alderdi industriala sakonago emateko, bai, hori azkenean ikaslei interesatzen zaiena hori delako. Orduan, bueno, bigarren lanketa bat egin dit, eta hau askoz gehiago gustatu zait. Hemen ja hasten da hitz teknikoagoak erabiltzen, eta bueno, nik nahi nuenaren antza gehiago du. Eskatu diot izen kimikoak formula kimikoengatik aldatzeko, bai, bueno, hori ere egin dit. Eta gero, formazio eta lehorketan prentxaren atala ez duela aipatzen, hori ere osatzeko eskatu diot. Orduan, sartu du, formazio eta lehorketan tartean prentsa sartu du. Eta esan diot, bueno, txertatu duen prentsa atal hori aurreko proposamenean gehitzeko. Eta orduan osatu ematen dit. Gero, kalandra ez duela aipatu esaten diot, ChatGPTek aipatzen zuela, eta, bueno, hemen sartu du kalandratzea ere. Eta, bueno, gero, termino bat zegoen desink erabiltzen zuen hitza, bai, destintadoa edo esateko, ez dela egokia, bai. Orduan, berak onartzen du, tintza kentzea edo aldatuko duela. Esan diot ondo dagoela, baino aldatzeko, prozesuan txertatzeko aldaketa hori. Eta hau da berak eman duen azken emaitza. Egia esan, asko gustatu zait. Nahiko antza du ChatGPTrenarekin, baina bueno, agian uraren arazketa, bai, badaude hemen gero kalitate kontrola. Igual, hau osatuagoa iruditzen zait ChatGPTek egin mandakoa baino. Osea, bien artean azken bertsio honekin geldituko nintzateke. Canva aplikazioa erabiliko dut. Orduan, Canvan nire erabiltzailea sartu dut, eta plantilla xera jo naizenean aukeratu dut infografia vertikala, bai. Orduan, hemen azaltzen zaizkit aukera pilo bat, eta, bueno, nik bat aukeratu dut, pixka bat irudiak eta testua txertatzeko aukera nuena, eta gainera doako plantilla bat edo izango litzatekena. Orduan, bueno, informatika eta teknologia eredu hau hartu dut, eta bueno, hasi naiz pixkanaka plantilla hori moldatzen. Orduan, egingo detena da, Copilotek eman dizkidan erantzunak, bai, bueno, Copiloten eman diten azkeneko erantzun hori, bai, hemen kopiatu. Orduan, infografiaren izenburua aldatu dut, eta hasi naiz pixkanaka hemen prozesu horren pausoak ordezkatzen. Orduan, lehenengo pausua da bilketa eta garraioa, orain joango naiz Copilotea, eta kopiatuko dut hondakin paperak, bai, bilketa eta garraioa atalean, bueno, azpititulo hori. Orduan, hemen txertatuko dut proposatzen duen testua. Pixkanaka joango naiz lanketa hau egiten, eta, bueno, dena osatzen dutenean erakutsiko dizut. Hemen daukagu ja infografia osatuta, txertatu ditut Copiloten lortutako, bueno, azkeneko emaitzan lortutako testuak, eta, bueno, faltako litzaigukena da irudiak, bai, gure intereseko irudiak txertatzea. Horretarako, hurrengo atalean, adimen artifizialarekin irudiak nola sortu ikusiko dugu. Lehenengo bilaketa lana, bai, Copiloten egin dut. Orduan, infografiarako behar duten lehenengo irudia izango da prozesuaren lehenengo pausoa, dala papera jaso eta sailkatzea. Orduan, bueno, Copiloti agindu hau sartu diot, paper birziklatua jasotzea eta aurretratamendu atala identifikatzen duen irudi bat behar dut mesedez. Egia da, pixka bat tardatu duela, baina irudia hau eman dit.
Irudia gustatzen zait. Azkenean bereizteko tokira garraioa nola egiten den kamioiez ikusten da, rezepzioa hemen nola egiten duten, gero barruan langileek nola egiten duten sailkapen bat, ez, halako kontenedore edo ezberdinekin, bai kartoia, papera, plastifikatua eta bar bereizteko. Orduan, irudia nahiko osoa edo iruditu zait. Egia da, zerbait errealistagoa nahi nuela. Orduan, eskatu diot, hurrengo pausoan, irudi errealistago bat nahi nukela. Baina, esan dite egingo didala, baina se alcanzó limite diario. Hau da, irudi bat bakarrik egiten utzi dit. Eta, egia da, sartuta nire erabiltzailea sartuta dudala, baina, ez dit aukera gehiagorik eman. Orduan, beste adimen artifizialeko beste herrialde batean, saiatuko naiz, emaitza hobeak lortzen ditudan. Orduan, hurrengo aplikazio erabiliko dudana da Crayon. Crayon hau, sartuko diot pixka bat enuntziatu berdina. Egia da, saiatu naizela lehenengoan euskaraz egiten, eta ez dit ezer ulertu. Orduan, sartu diot reciclaje papel, para proceso de papel reciclado. Eta, pixka bat, paperaren azaldu dizkit olako gauza orokorrak, egia esan, ez zait gehiegi gustatu. Eta uste dut, naiz eta lehenengo aukera izan, Copilot-ek eman didan erantzuna osoagoa irutze zaitze hau. Reziklaje orokorragoa da, bai. Agian, esaten badiot, zentrate únicamente en el reciclaje del papel, separación, fraccionado, horrela beste emaitzaren bat ematen dira. Egia da, irudien kasuan, motelagoa da. Testuen, beste aplikazio testuenak, ChatGPT edo baita Copilot ere, erantzunak azkarrago eman izan du dizkit. Orduan, irudiekin, pixka bat utziko diogu ea sortzen ditudan irudiak gustuko ditudan. Eta, pixka bat lehenoko estilorako irudiak dira. Beraz, nik uste dut, asko adirazgarriagoa dela Copilot-ek eman diten irudi hau, eta orduan, hoxe bera, erabiliko dut lehenengo infografiako lehenengo orduan, hau gordeko dut. Hemen dago Copiloten lortutako irudi hori txertatuta, eta gero beste batzuk lortu ditut Crayon aplikazioarekin. Egia da, Crayonen, ezin da elkarrizketa ezintzaio eskatu gehiegi lehen aukera hori hobetzea. Eta bestalde batzuetan gertatzen zitzaidan, nik buruan nuena etzegoela modurik hitz ezberdinak edo esaldi ezberdinak jarrita, gerturatzeko, ez oso irudi orokorrak edo hitz bat, esaldiaren hitz batekin gelditzen zen. Orduan, kasua horietarako joan naiz, hemen FreePik irudi banku badago, irudi banku honek ere badauka bere adimen artifiziala, baina, hemen lizentzia libreko irudiak daude eta horiek txertatu ditut lanean. Eta hau da, sortu dudan infografia paperaren birziklatze prozesuaren inguruan. Hau izan da guztia, espero lagungarri izatea bideo hau, eta urrun arte. Eskerrik asko.